Hemen gara gure baiara eta badiako alkate eta zinegotziak. Zehatzago izateko, Oiartzungo, Pasaiako, Lezoko, ANV-ko alkateak eta Orrietako zerrendaburuak. Eta baita ere, gurekin ditugu hirigintza arduradunak ere. Ez da ohiko halako argazkia, baina gure eskualdeko herritarrei, Gipuzkoako Diputazioak, Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako Gobernuak bertan egintzen duten alderdi guztiak esku emanik, bertan egin nahi duten triskantzaren berri eman nahi diogu. Duela aste gutxi adierazi zuen Diputazioak, 2010an hasi nahi dituela Jaizkibelgo superportua eraikitzeko lanak. Erreusgailua ere, erabakia dute eraikitzea. Urteetan intentzioakiekin gaizki kudeatutako hondakinen ondorio eta herritarren nahien gainetik inposatuko dute Gipuzkoarrei erreusgailuaren proiektua ere. Ezin ahaztu dugu San Marcoseko zabortegia, itxia behar lukeena eta oraindik ere martxan dena, Pasai Antxo eta Berango biztanleei egoera jasantzia sortua. Errepideak, orain Donostiako herrikoa. Eskualdeko landalurrak txikitzen ari dena, azpiegitura intermodalak. Ondoren, Oiartzun eta Orrietan sortaldetik gurutzatuko duten autopista berria. Eta nola ez, Euskal Herrian inoizko obra handiena izango den abiadura handiko trena ere. Hau ere gure eskualdetik pasako zaigu. Gure eskualdeak kalte ekologiko ikaragarriak jasango ditu. Aldaketa struktural sakonak. Eta honen ondorioak izango ditu gure bizitzan. Bizi kalitatea asko okertuko da. Gure herrien nortasuna arriskuan jarriko dute. Donostiaren periferia bihurtzeko arriskua dugu. Hiri logela bihurtzekoa. Gure ekonomiaren terziarizazioa eta prekaritatea eta mendekotasuna ekarriko ditu honek. Azken finean, oarsoaldea txikitu eta desegituratuko dute. Hau guztiaren artean, HT-arena izango da proiektu garrantzitsuena eta gaur egun erantzuta zurratzen zaiguna edo. HT-aren artean interes ekonomiko izela globala argia da, eta baita interes politiko nabarmenak ere. Eraikitzeko beharko liazkean 9.000 milioi euroak ez dira edonolako ordainsaria egungo markoaren kudeaketaren lokatzetan murgilduta den sektoreentzat. Horrez gain, HT-ak Euskal Herria multinazionalen zerbitzura egongo den garraio eta biltegiratze plataforma logistiko erraldoi bilakatu eta Frantzia eta Espainiaren kate motzean lotzea du helburu. HT-ak lurraren triskantza, prekaritatea eta ezberdinketa sozialak, dependentzia ekonomikoa eta abarluzea eragingo dituen heinean, langile eta herri sektorean eta Euskal Herria beraren etorkizunaren hipotekar izango da. Ezker abertzalea badoa beraz, HT-aren aurka herri mugimenduekin batera HT-a geldiaraztea. Ez du onartuko iruzur berri bat, gure herriaren lepotik negozioa egiten jarraiz dezaten. Ezker abertzaleak ez du onartuko gutxi batzuen negozioa egiten jarraiz dezaten gure herriari iruzur berri hau berriro ere inposatzea. Ez dugu onartuko ez egin zalitzari HT-a gelditu egingo dugu. Honetarako, gaur hemen bildutakoak, eskualdeko herritarrei eragile eta gainontzeko herritar guztiei antolatutako ekimenetan parte hartzera dei egiten diogu. Hauetako garrantzitsuena hilak 15ean arrasaten izango den nazio manifestazioa. Guk berarekin bat egiten dugu eta herritarrak dei egiten ditugu bertan parte hartzera.